Iepa lagunok ongetorri Lastotxapelen kanalera, ongetorri Hot Wheels Unleashed honetara denbora nahiko jokatu gabe, ez dakit ez non nagoen, ez nora noan, ez ezer, baina agian ez daiteke atzera noala, edo agian ez, edo ez dakit, ez naiz oroitzen. Edo zein tekla, non dago edo zein tekla esaterako, isa. Ez, mandoren gauzak, City Ramble. Vale, gutxienez, 55 segundu, eta helburu lortzeko urrea, zupezatzen 55 segundu, hemen. Honekin aurrera. Zatik ez entzuten. Vale. Vale, guazen.
nahi saldu. Esprinak ez ditut bereziki maite gainera. Ai. Vale. Azkenean garaitu dugu hori. Vale, hori egin dugu. Vale.
Que llegues, pero no, man. Hala. Chun-Li. Hala. Igual izango da hemen zuzenekoa. Hala. Ah.
nire bueltatze direla. Utzi. A ver. Ba, beno lagunok, hau izan da hemen izuzenekoa eta hurrengoan gehiago. Agur.